Arrosali mendian bizi da, bakarrik, etxetxo txiki batean. Berak bakarrik egiten ditu etxeko lanak, janaria prestatu, etxea garbitu. Arrosaliren lagunak herrian bizi dira. Nik herria ikusi nahi dut, esan du Arrosalik. Jose Antxonek honela esaten dio igandero. Eskolan jolas, dantza eta marrazkiak egiten ditugu. Ni ere joango naiz eskolara. Gauean, bere lagunak lotan daudenean, Arrosali herrira joan da, lagune kontatu diotena ikusteko asmoz. Arrosali eskolara sartu da. Zenba gauza dagoen hemen, jostailuak, ipuinak, marrazkiak, zein polita den eskola. Gela guztia izugarri gustatu zaio. Dena ikusi ondoren, loguratu eginda eta epele-peletan lo egiteko armairuan sartu da. Benetan lo gozoa egin du. Nolako istilua goizean aurra gelara sartu direnean. Non daude margoak, non daude ipuinak, gauza guztiak toki salatuta daude. Nori biliote da gure gelan? Gelako armairu barruan norbait dagoela konturatu dira, eta horregatik atea ireki dute. Nor zara zu? Ni Arrosali naiz, erantzuten du negarrez. Armairutik irten ondoren, eskola ikusi nahi nuen eta horrezegatik etorri naiz. Oso ondo, Arrosali, nahi alduzu gu bezala egunero eskolara etorri? Bai, nahi dut, egunero etorriko naiz. Hau oso polita da. eta ordutik egunero bere lagunekin eskolara joaten da pospozik.